Anaiz, zuk aipatzen ahal diguzu Michelen hutsik gabeko engaiamendua bake bidean eta zer ekarri dizun berarekin lan egiteak. Barkatu nire paperarekin jin naiz gaur. Bake prozesuaren bide gurutze hortan topatu ginen Michelekin. Ardura politikoak bultzaturik batu eta bide egiteari ekin genion. Zonbat solas eta buru haustetik pasa behar izan dugun iritsi giren tokira heltzeko. Egunez egun, bakotxa bestearen mundura hurbildu eta mundu berekoak garela ondorioztatzera eraman gaituena. Elkarrekilako errespetua eta konfiantza eraikitzeko bide eder eta intimo hura. Hortik, konponbideari lotu gintzaizkion. Bidea erabat eraikitzekoa zen. Lan nekea, energia xurgatzailea, pazientzia eta pedagogia handia eskatzen duena. Ibilbide politiko ezberdinen arteko oreka bilatze, dinamiken osagarritze eta etxekoen konbentzitze lanetik pasatzen dena. Horretan zen Michelen trebetasun handiena. Aniztasunean, posizio eta iragan ezberdinen arteko sintesian asmatuz, adostasunak azalaraziz eta desadostasunak elkarrekilako ulermen ariketa etengabean kokatuz. Bakoitzak haren tokian atzeman dezan, baina ororen gainetik gure arteko desadostasun, kezkak, kolektibo horren osatze biderako klabean kokatuz. Eta bide horretan, kolektiboaren beharra denen gainean jarriz. Ororen buru, bere bizi osoan eraman dituen borroka ezberdinetan sinesten zuen eredua ekarri du Michelek Euskal Herriko gatazkaren konponbidera. Kolektiboa sortu, kolektibo honen zilegitasuna azalarazi eta Pariseren aintzinean herria harresi gisa jarri. Michel itzal handiko gizona zen, baina era berean itzalik ez egiten saiatu den militantea. Bake bide honetan gizonak direnean nagusi, ibilbide politikoak ez direnean oraino hein berean errespetatzen, eskertu behar dut, naizen emazte militanteari adierazitako errespetuagatik. Ene posizioa babesteaz gain, defendatu eta bere tokian jartzen ibili delakotz beti. Hemen giren guzientzat bezala, hutsune handia utzi du nere gure egunerokoan. Baina harekin izandako solas, irri eta eramandako borroken oroitzapenek betetzen dute. Ez da jorik Michel eta egun handiko besarkadara arte, oraintzi Michel eta Micheli.